Iparralden bizi duten egoera kontraste egingo du penintsulako Euskal Herrian gertatzen ari denaren aurrean. Han, normaltasun osoz, airean dabil Ikurrina, beste edozein simboloek bezala. Ni gogoratzen naiz nola 60 hamarkadan askotan juten ginen iparraldera, Frantzira esaten genuen, orduan, eta han ikusten zen erabat askatasun giroa, zeren han Ikurrina ikusten zen leku guztietan, eta hegoaldian hori imposiblea zen, zeren debekaturik zegon. Orduan, ni oso txikian nintzen, baina, bueno, kuriosoa zen. Hemen alde guztietan Ikurrina, souvenir guztietan, eta hegoalden berriz ez. Orduan, erosten genituen ere diska single, diska txiki horiek, eta, bueno, beti Ikurrina portadan, gero honeak hartzeko beti beldurrez, muga pasatzeko, eta horiek dira nire oroimenak, nire lehenengo oroimenak Ikurrinari buruz. Agirre lehendakariaren hileta ospakizuna horren adibide da. Agirreren gorpua iparralden hartu zuten, eta Euskadiko lehen lehendakariari zor zitzaizkion ohore guztiekin gainera. Hegoaldean ordea, ez zutenaren heriotzaren albisteri jaso komunikabideetan, ez da Biarritzen ospatu zen haren ehorzketaren berri ere. Simbolo bakar batek soilik aitortu zuen harenganako zorra eta maitasuna. Ehorzketa ospatu bitartean, dolu xingolaz jantzita zetorren Ikurrina bat agertu zen Donostiako Urgul menditontorrean. Ikurrina agertzen da Arantzazun, Ernio menditontorrean, Oiartzungo kaleak hartzen ditu, Andoain eta Aralarren, Guardia Zibilak zituen kuarteletako murru gotortuetan jartzea lortuko dute. Urbasa, Dos Hermanas, Gorbella. Euskal Herriko menditontor guztiak entseinarentzako babesleku bihurtzen dira. Eta poliziak, naiz Guardia Zibilak, paretik kentzeko aginduari erantzun ezinik dabiltza. 60ko hamarkadaren amaiera aldera, Ikurrinaren presentziak Euskadiko eta bertako menditontorren mugak gaindituko ditu. Eta Euskal Alpinistek beste mendigaraietara bideratzen dute mundu bazterretan. 1967an, 8 Euskal mendizalez osatutako espedizio izan zen, Peruko Andetako hainbat tontorrera igotzen lehena. Durangon, baziren gazte batzuk Eusko Gaztedi taldekoak, Gerediaga elkarteko kide ere bazirenak. Azoka ospetsua hortik jaioko zen. Kontua da, gazte haiek Ikurrin txiki bat eman zidatela azken agur gisa, eta esan zidaten Saianendila Ikurrinura han jartzen. Nik eramateko konpromisoa hartu nuen, noski. Banderarik ez eramateko erabakia hartuta zegoen, baina nik ura eraman nuen, eta azkenean gustatu zitzaien eta ondo onartu zuten. Espainiako Federazioarena desagertu egin zen, beraz, orain lasai esan daiteke neuk desagerrarazi nuela. Itzulitakoan hainbeste domina eta ohore jaso genuen. Espainiako bandera munduko mendi altuenean jarri dute zioen albistea zabaldua baitzen. Baina egia jakintzen salaketa baten bitartez. Bilbon egin zen proiekzio batean, diapositiba batean, ikusi zutelako. Eta horrela gertatu zen gu guztiok atxilotzea. Orduan Federazio Eusko-Nafar izenarekin ezagutzen zen hartako presidentea barne. Azkenean nire gain hartu behar izan nuen erantzukizun osoa. Gainerako lagunak libre utzi zituzten, eta ni erruduntzat jo ninduten. Baina oso harro eta pozik nago. Jende gaztearekin hitz egiten duzunean, nire semeek ere oso ongi ezagutzen dute historioa txikitatik kontatu diedalako. Jendeak ezin du sinistu horrelako kontu batengatik espetxean sartu izana. Alegia, horregatik norbait kartzelan sartzea. Azkenean, salaketa artxibatu egin zuten, presioa indartu zelako nazioarte mailan eta estatutik kanpora inork ez zuelako ulertzen, ohore guztiekin hartua izan zen espedizio taldea atxilotu nahi izatea.